Bai. Bai. Nik nola eskuezik induko dituten zu papela guzti. Bai, bale. Eta gero papela lehortu. Ez dakitena da torkulue ondo alda hon, presioz. Egurre jarri berdi oso, bai. Egurre eta tetrabrikekin. Bai, bai. Ba... Hone, bale. A ver... Zer sartzen du. Prueba error bat izen da gehien bat. Uste, zola, bai, probatzeko. Experimentazio tailerra baino alde hortatik, de froga hau. Ez que gula da, osea, esan edo bai torkulun estanpatzeakun eta bai pantalla bat iteakun beti daude, nola faktore asko kartzen parte, betik ez don sorpresa, da, hau horten duta, baina gero igual honen gainetik. Eta ez, hortaz baliauta ingula jendilana. Ez que nio ez teknika hauetan errori, katzap ja bertan daula, ja teknika beak emanite, o mantxakin komposatzi eta olakuk, igual marrazteakun mantxa bat, igual gaizki ikustea normalin, baina hemen igual ez da gaizki ikustea. Ez, mantxiei emate jozu, azkenin hor dago interesa, ez da, hau eta igual nahi etzenun, uste etzenun gauze bat erten du, baina gero hori da gehiena interesatzatzuna, eta gero igual berrizi nahi dezu eta ez dizu ertetzen. Tetrabrikek ekarri genitun lehen gunda, hemen lagatzea eta jendi etortzea eta zer da hau? Oso ambiente hori dago, ez probatzeko nola zidin azirati, hemen dago resultaue. Oso gauza kuriosu kertatzea, hemen adibidez tinta erten nintzako zati, baina bueno, ez dio bat molestatzen irudilei, nire ustez. Igual prozesui garrantzi gehiago matizea baino, emaitzei baino, gero emaitzere ondo daula, ez? Eta gero hortik ertetze bela, ez? Azkenin, bilok ingo deu, bi tetrabrikekin ingo deu, aizeala ertetze bela. Ariketa hau iteakun, Josebak aukera duzun Paul Strand argazkilaien argazki bat, dana despiezauzun, orduan kontuzan geneuken hori fotokopiatan edo dina lau batzutan, eta inbertzan zure zatilen bertzio bat monotipo teknikakin. Metakrilato zati baten rodilukin tinti eman, eta gero tinti kentzen jun, gero estanpatzeko papelin. Baina kontura ginen oso azkar lehortze zala tintia, eta orduan oso azkar inbertzala lan, eta ez zaula denborai gauzek ez da ere oso txukun egiteko, hau da, tintatzen ibili gero eskue garbitu papela hartzeko, haizik eta azkar, eta ordu terdin, kriston mosaikue. Ingen onda, jendi kriston ondo pasazu. Eta gero, bakoitzeke, banakare kriston ondo funtzionatzeu, irudi bezala. Pixket hori da ez, tailerran, hemen ondo ikustea zer nahi genuen, adibide garbile, ez, hola, azkarrindeko zehoze eta detaietan asko fijagabe, ja aurre haiti, ez.
dakit, hemen jatekun izena dazke. Egite esan, ez dakit bere proiektu zer dan oso ondo, hondik. Ez, nik ez. Baina, bueno. Baina, hemen da bil. Hori ahi da bere mundu, no? Bere gauzak iten, argazkilek hartzen. Berez bai, lan iteko ere hau oso interesantitu itzagu. Jende asko etorri da, igual jardun da, leheno esan dugu bezala, teknikak eman, datu, eta beste batzuk beste era badauke lan egiteko, eta pixketa idi beste era batean tolatzen. Takit, behaiek egiteitu, gero ariketa horiek, baino... Bai, bakoitze bere mundua daukela, hola. Eta Irunek adibidez Euskarri bezala erosi zitula hauek, eta baina hor dabil konposatzen da, ez dakit zeideakin, baino... Bai, aukera danak, txukuniteko aukerire bai, registrukin da gauzek, hola, tipo, marko dan eta alde dan eta distantzi igualakin, da hola lan egiteko aukerako, esan egat, erakutsi dugu hori, baina gehiago izen da nik uste, ez? Hola, zikino izen dela, eta azkarro, eta...